nahi, horrengoz eguralia porrat ezkaza, baina jendi badabile etorten eta giro sanu egerten da. Negozio gazta bat, eta gero, bueno, zelan da, estile, eta, bueno, oinogiz erosteko kontuen nabi. Deuraldizek permititzozkun einien, lehin dugu gara etorri, postutatik pasau eta gero txosun da lantrago batzuk hartu eta... Bai, erosi dut txorizo batzuk, mortxille batzuk, ogille, pastel basko, dorre gauzek. Tipikoaz, ba? Beti gusten duzu jentea barreka, jentea posik, gauza ederra da, guztego. Urten behin, ni salena ez etortena, gustatzen da ez etortea. Bueno, ontsa zida apurtxo getxu hau. Jentia gitxi egon da lehengo gorduen, behi oin politxo dau.